Kaixo guztioi beste behin eta ongi etorri sexkulari berri batera. Azkeneko saioan landutako ipuin gomendioek sexualitatearen arlo bakar bat isladatzen zutela ikusita, gai honi beste sexkulari saio bat eskaini nahi izan diogu. Oraingo honetan familia aniztasuna, aitatasuna, aurren artean irudiaren harira jasaten dituzten burlen eta mutiletan esken rolak zalantzan jartzen dituzten ipuinak gomendatu nahi dizkitzuegu. Aipatu askoz gehiago daudela eta aurrentzat ipuinak erosteko garaian gai hauek kontuan izatea garrantzitsua dela. Azkenean aurreko saioan esan bezala, ipuinak errekurtso ezin hobea direla haiekin hainbat gai jorratu eta beste hainbat sentipen kanporatzeko. Etxean ez ezik ikastetxean ere hainbat arlotan erabili daitezke ipuinak. Hizkuntza lantzerakoan edo balore hezitzaileak, tailerrak egiterakoan, antzerkian edo bideoak grabatzeko. Ipuinen bidez hainbat ideia zalantzan jarri, eztabaida sortu, enpatizatu eta haien garapenean lagundu dezakegu. Beraz, publiko guztiei zuzendutako programa duzue gaurkoa. Bagoaz! Familia aniztasuna. Katxiporretak badu bilduma bat, nun sei bat ipuin egongo dian, eta familia ezberdinak eta eredu ezberdinak lantzen ditu. Gorka konpontzailean adibidez, bi ama ditu Gorkak, Nerea argazki albunean banaketa lantzen du, herriko postarian harrera etxeko umeak lantzen ditu, eta hola beste 3 daude. Oso egokiak dira, nahiko ume helduentzako, luze xamarrak direlako, baino oso egokiak. Kamile bilduman ere badaukagu Kamile anai txikia jaio da eta Kamile aita eta ama ez daude haserre. Bigarren honetan lantzen duena da pixka bat ume guztiek daukaten beldurrak nolabait beraien gurasoak banatzearena, ez? Eta gainera banatze hori haien erruz izatearena. Ofeli Texierren beste bilduma badugu 06 urtera zuzenduta, hemen ametxek bi ama ditu, Loreka aizpa txikia du, eki adoptatua da, eta bertan txikiagoentzat gai hau eta familia aniztasuna lantzen da. Ama gaiztoaren ipuina Aintxine Mendizabal. Ipuin honetan adopzioaren inguruan hitz egiten digu, baino askotan ume hauek izaten dituzten sentipen kontrajarriak adierazi nahi dizkigu, ez? Alde batetik guraso biologikoekin sortzen diren sentipen txarrak edo ezezkorrak eta baita ere haiengandik izaten duten leialtasuna, ez? Eta nola familia adoptiboak askotan horren inguruan hartu behar duen jarrera edo pixka bat nola lagundu behar dion adoptatutako haurrari. Azkenik, Emakundek argitaratutako ipuin bat dago, PDF-an dago, sarean, aitaren sekretua da, eta bereziki lantzen du aitatasuna. Aitatxo batek ipuin bat kontatzen dio bere semeari, zer den aitatasuna eta zer garrantzia daukan. Berdinen arteko tratu txarrak. Tximeleta belarriak Luisa Aguilar. Ipuin honetan, neska batek belarria handiak dituena, bere gelakide edo lagunen tratu txarra jasaten du, eta oso modu erakargarrian, bera nolabait bere belarriak duten alde onak ikusteko gai da eta bestei adierazteko. Ilustrazio asko dituen ipuina da, baino testu txikia eta edozein adinerako egokia izan daitekena. Malena Balea, Davide Kali. Hemen ere aurrekoan bezala, gelakideak parre egiten dioten neska da Malena, nahiko potoloa delako, eta bera piztinara dijoanean, bale bat bezala erortzen dela esaten diote gelakideek. Eta bere soinketako edo igeriketako irakaslearen bidez, berak ikusten du, gaitasuna duela eta bere potoltasun horrek izan ditzakeen alde baikorrak. Nolabait bere gorputza onartuz.
mutil eta nesken rol ezberdinak. Printzesa Puskertia, Ilan Breman, Jonit Silberman. Printzesa Puskertiaren ipuina hasten da galdera batekin. Alabak galdetzen dio bere aitari. Aita, printzesek puzkerrak botatzen dituzten. Eta aitak printzesa ezberdinek ipuin bat ateratzen dio, nun izkutuan, printzesek izkutuan gordetzen dituzten puzkerrak eta arazoak azaltzen diren, ez? Nolabait desmontatuz emakume izatea suposatzen duen fina izatea, puzkerrak ez botatzea, arroxas jun beharriz izatea, hori guztia desmontatu nahi du. Patioan, arrate gaina. Patioan kontatzen digu neska baten istorioa, erabakitzen duela bera patio erdian jartzea, atxeden garaian, eta naiz eta baloiak jo eta besteen irainak edo burla jaso patio erdian dagolako eta ez dielako uzten, erabakitzen du hor geratzea, azkenean berak ere eskubidea daukalako besteak bezala patioaz gozatzeko. Interesgarria da, bakoitzak ze paper hartzen duen, askok esaten diote txorakeri bat dela, eta ez jarraitzeko bide horretatik, baino azkenean neskak reivindikazio horrekin lortzen du bere eskolan gai hau planteatzea eta mahai gainean jartzea denek erabakitzeko zer egin patio garaian, eta denek patio horren eskubidea izateko. Enekoren soineko arroxa, Anne Finn. Ipuin honetan Enekok erabakitzen du goiz batean soineko arroxa bat eskolara eramatea eta horren aurrean gertatzen dena kontatzen digu. Berriro ere, kasu honetan mutilekin lotutako rol batzuk eztabaidan jarri nahi ditu edo zalantzan jarri nahi ditu eta oso egokia izan daiteke gai hau ateratzeko. Emakumeak zergatik galtzak bai eta gizonezkoak oraindik soinekorik ez, beti ere haien desira baldin bada. Azkenik, bi ipuin aipatu nahiko nituzke, berez ez dutela gai hauek lantzen, baino nire ustez ezkidetza aldetik oso zainduta daudenak. Bat da Nur bilduma, nun Nur protagonista neska da, eta puskatzen ditu hainbat rol horren inguruan, eta bestea da Lur eta Ametsen bilduma. Lur eta Amets bizkiak dira eta Euskal Herriko historia kontatzen digute haien ipuinen bidez, baino baita ere ipuin guztietan genero ikuspegia oso landuta dago. Alegia esateko adibide bat jartzeko, Lur eta Ametsen izena ez dakigu zein den neska eta zein den mutila bi horietatik, askotan ehiztaria neska izaten da eta mutila artista da. Eta beraien bilduma osoan zehar olako gauzak aurkitu ditzakegu landu daitezkenak ere gure seme-alabekin edo ikasleekin. Liliten altxorra, sexualitatea, plazerra eta hilerokoari zikloari buruzko ipuina, Karla Trepat. Ipuin honetan, hilerokoaren inguruan beste modu batez hitz egiten digu eta metafora baten bidez kontatzen digu nola dan hilerokoaren zikloa. Nola emakumeak natura bezala garen eta ziklo horietaz hitz egiten digu eta horrek nola eragiten digun gure eguneroko bizitzan. Mamá me ha venido la regla, Mai, Marta eta Julia Serrano. Baita ere hilerokoaren inguruan hitz egiten digu, neska protagonista hilerokoa etortzen zaio eta bere familiak berri hau nola hartzen duen eta nola ospatzen duen nolabait aldaketa hori, ez modu oso baikorretik. Pelos por todas partes o la hormona alborotada. Ipuin divertigarria da eta gai honi buruz hitz egiten digu, baino modu oso arinean. Orduan agian aldaketekin hasi baino lehen, komenigarria da beraiek honen berri izatea eta etxean gaio ateratzeko oso egokia. ¿Qué me está pasando? Ipuin honetan berriz ere gorputz aldaketak eta gertatuko zaizkien, pubertaroakon gertatuko zaizkien gauzak lantzen dira.
Gogoratu Zarauzko sexu aholkularitza egoitzan Zuberoa kalea 22 atzealdean erabateko konfidentzialtasunez zure kontsulta bakarka edo bikoteka aurrez aurre egin dezakezula. Telefonoz edo online